Arratzaldean pelotazale guzti hori Bilboko Deportibotik. Gaur Urrezko Pala eta Urrezko Sisteraren finalak eskainiko dizkizuegu. Eta Pala finalerako dagoeneko lau protagonistak kantxan dira. Gorriak Miguel Ángel Unda eta Juan Recalde, eta Urdinak Pablo Hernán Justo eta Jon Torre. Javier Alcarazo, Arratsaldeon. Arratsaldeon dan hori. Erregalo dixentek ekarri aldituzte erregek edo ez? Nik holan asko ez dut ekarri, baina printzipalena baukut osasune pentsatu baukuletan nahiko dela. Da hori espero danako ekintizila hori. Horri eusten badiogu, bale gara. Bueno, gaur bifinal, Palako finalean, kolore guztietako piloteria dauzkagu. Gorrien partetik Miguel Ángel Unda eta Juan Recalde, normalean atzelariak agindu beharko luke atzeko kuadroetan, normalean, eta aurrean berriz Justo eta Torre. Justo gaur egun dagoen pilotaririk ikusgarriena binakako partiduetan, eta Torre, ez esango du Torre, 30 urte dara matzala oberenen artean, eta agian ez duela Recaldek duen kolpea, baina oso pilotari haundia dela. Hortik ongo da partidu ez da nik uste Fusto badaki berak partiduen asko sartu bideuena, pelota asko kendu gutzoz, ez da errezak gaur egunien honi pelotari joni sortzien gehatzen anien peloti ekentzi, eta hortik etorriko da, zuk esan dozu, beste golpe badeko Recalde dano daki ondo bat horre minundizik jendeuena, baina gero ez da iguel nik izango nuko Torren pelotazue, ero Fustoen pelotazu handik eurretik datorrena, berai minundizik guzo bestiek eurretik. Eta gero, unda, lesino bat ez da etorri da, eta nik esango nuke hori urten bari deuela, ez da, ailego bari deuela beren jokure, baina pizkanaka torria astira eta oso pelotari, eurrela ez bi pelotari polite diez, bai eskerraz da bai eskumaz baratzeko. Hortzik duzu, epailera artean, eta ikusleen txalo artean. Gaur, jende bildu da Bilboko Deportibonez da harritzekoa finalak izan da. Eta egia esan, nahiko mugimendu bada, hemen Bilbo alde honetan. Herri txikikoak garenak ez gaude horrela ohituta, baina hemen itxuran ez beherapenak eta izaten direnean jende asko biltzen da, eta Bilbo Torri garenean harrituta gelditu gara halako mugimentoa. Ez ditugu itxura denez, Javier Alcarazo tiro denak oporretan gaztatu. Ni etorren hazen nik ez da hitz, zarretzen, gero badakizu ez da, kontu ditutu zara, zarretzen duen horre jenti horre gorda. Denda guztietako atietan jentie, baina pilaka, igual, irudun berreun ondiez horre, itzela filak egin eta honei, regalo egin dabe, nik ez da hitz. Zeo zer behintzet, Andrasko etopetan dabe. Andraskoek eta gizonezkoek gehiago, Bai. Bueno, ea. Ze final ikusten dugun, itxura politikoa da. Gero aukera izango duzue, Sistera finala ikusteko, Sistera finalean, Alberdi Anaiak batetik eta Konpa eta Feliz bestetik izango dira. Baina horren da bizik osa dezagun Pala finalarekin. Justo ondo dagoenaren seinale, atzoko partidua, atzo Gaubekari buruz-buru irabazizion, egungo txapeldunari, 35 eta 30. Egia esan, ikusle asko gelditu dira final horren gogoarekin. Final aurrekotan galdu zuen buruz-buruko txapelketan Fustok, baina ikustu dut jende askok nahiago zuela Fusto finalean ikustea, final ikaragarria izan zitekelako. Partidua eta jente guztiek hori espero da benez, Justo ailegoko sala pentsoa bien, toko jakon Recalde eurrien egon, oso partidu bikaine jaben Recaldek, eta era esaitzun ondo barrez, gehatu zanzazo baten Fusto ezekin nun tantu esartu berak, eta atzo montua binien, atzoko partio hon nahi izan zen, esan da binez, bintzete gota marna hon ziren, eta Azkenean asmatu zuen Fustok
Eta horregatik bere garaipena 35 eta 30. Hirua panean gorri dago. Beraz, Miguel Angel Lunda eta Rekalderen alde. Eta partidua, finala, 40 izango da. Normalean partiduak palaz 45 izan tendira, izan hori dira. Baina gaur finala 40 da. Eta estreineko sakea Juan Rekaldek egin du. Hortxe duzu. Estreineko pilotak gara hori. Gogoratu. Eskerrez aritzen da Rekalde. Torrek batipat eskuinez astinduko du pilota. Aurrelarien artean errepara jozue horri. Pablo Hernán Justoren eskerrari. Eskuinez idazten duen pilotari bat izateko eskerra zoragarria baitu. Ez da ipa, ailega egin da, baina ez da txapelketa ikolan irazi duen Fustok ez dut usten, eta nahiko dugu, ja... Irabaztie berap, Dena den, okerrik ez dela, pilotari hau ez da. Pilotalekuetatik aterako garaipenik gabe. Badu jokoa urteetan oberen artean egoteko. Hemen, gaur egunien hemen bentzat honenetako da, eta hemengo jentie, bakizu, hemen asko aitzen da bihinak eta danetik da, ez da, lehenko gentiek eta oinion esaten da, eskumiaz ikesiko balauke apurtxoa beti joten, motxin joten dugu baina. Pala motzeko zea delako, postura delako hori. Hori esabien, ikesiko balauketak, gero albokuk esotzen, hori ikesiko balauk ondo dugu, baina noen kontra ipiniko lezu orduen, beti ipiniko balauke. Pilotari handia da. Bai pailotan da bai alturan be, da bai gortuzin be, Bai, 3 torre eder dira, hor atzekalde hortan. Bi atzelariak Torre eta Rekalde eta atzera hurbildua zen Justo. Eta laugarrenan Kamai horretan Miguel Angel Undak osatzen du. Torre nezakea. Atzera Undak. Torrek eramaterik ez. Torreko horri ibili bidau behintzet alba da sakiek endu Undariz. Unda da pelotari bat ratxan dauenien eskarraskumaz joten dau, baina ondo peloti, eta ari espotzo. Kentzen buzti joko guztiz Justori gatxe ekingo dabe. Eraman Rekaldek. Pilotak bote oso kaskarra egin du, pilota garbia zen Torrerentzat. Eta zenien. Gelditu egin da pilota. Berandu xamarren jako Fustori bera ikontu dutu danien bote txiki zein dau. Hor geratu da, bote eskasa. 2-1. Rekalderen zakea. Torrek eraman, hor daunda. Eta Fustok. Gale, pilota ere hotz zamar dago. Eta horrelakoetan koste egiten zaio pilotariari. Igertzea zer egin behar duen. Ondo xamar joezkero asko aterako da, baina gutxi xamar joezkero edo gozatu gabe joezkero. Harik uten da bera. Bai. Hori Arruan. Barruan, ez ezekin falta doila, baina... Unda. Eta Fustok aspira. 4-1. Eta hobeto ekin diote partiduari Undak eta Rekaldek arerioek baino. Asko jokatzen dira hori espaldi honetan Rekalde eta Javier. Hainbe partidu txupatu duz Rekaldek. Buruz-burukoan ere gero Gabonetan ere partidurik garrantzitsuenetan jarri dute. Oin atzeneko mailan politio da bezala zen, no? Nahi bailetan jaki, normalien ontsi torreko jaki guel gutxitxu hau, harto. Isto eraman du Rekaldek, hor da, Justo. Pilotaka da errebotearen bila, gorputzera, gainera etorri zaio Rekalderi. Eta bigarren tantoa, urdinetzat.
Egira hor nola eskerrorma ikututakoan postura aldatu egin behar izan du. Bai, gorkaldera sartu jako, pikeu indoa burtsu bat eskarreko orman. Gainera etorri zaio. Rekalde. Ondo eskatutakoa, baina gatsi jotakoa. Ondo eskatutakoa, baina pilota garbi. Behera joan zaio. 3-4. Eta ez da urruti pasa hori. Zestia ez da, baina honaz besta, Peligrosu eta bau herri noti. Ez ahaztu, 125 gramoko pilota dela eta horrek ikutu gogorra du. Kanpora. Neurri hartu ezin. Batipat bi aurrelariak partidua zera honi. Eta horregetik artekariak orentxe batela orentxe bestera. Lanean indartsu ari dira. Rekalde. Geatu da hori. Eta hori era bat gelditu da. Bai. Eta gauza bitxi asko ikusten ari gara partidua zen honetan. Bi pilota era bat gelditu dira. Beste batean berriz eskerrarmak pilotariari gainera bota dio. Bai, sepa estan dan, ikusten du igual beste partidua zestan da holan ikusten dizinien partiduen, pelota barriz, pelota soko joten da. Baina hemen zelan ez duen nahi pelota so, peloti berotu besta egiten. Bai. Eta kosta egin jako. Bala partiduetan, pilotaria bere honean azterako kosta egiten da, eta pilotarekin ere gauza bera gertatzen da. Ederto. Horrengoan gainean, lehen ez bezala, justok, 6 eta 4. Baina partidu esan batetik beste juten dan, Bai. 4 eta 1, eta de repente 6 eta 4. Eta martantu izan dira, orain arte. Eta pilota kada gutxi. Hauxe 42. Hori ere gainean da. Undak eraman, justok gainean. Undak nolabait frontizean jarri. Gentile arrakatzera. Olentsi du aukerakoa. Bien tartera, ondo Rekalde. Eta azkenean Torre gramaterik ez bote lasterrean. Balo, horrengoan bintzat, dozen ardiak pilotakada politxik ikusi ditugu. Baina hori ikusten da, garbi, peloti berotu bai deuen ase. Pelotaso batzuk normal horrein arrepetan dabe, atzea joten dabe, eta beste bizitxasun bat azurten dabe pelotiek. Pelota ezin atera eta ibili dira. Bai, hortxe da bizon nion. Bost eta 6. Zake luzea, Rekaldek, Torrek, gora. Eta pilota goian gelditu da. Gorrien pilota goian gelditu da. Agian beste pilota kadaren bat ara joaten denean jetxiko dira biak. Baina hortxe duzu, txikutatu egin da antxe. Hainba pelota da esan barruen. Zeinoz batzen batzu. Errege karretako iskailera eskatu behar, handi geisteko guztiak. Handi geisteko hori. Horatu finala, urrezko palaren finala berrogeira dela. Eta orain pilota berria behar dutela. Undak eta Rekaldek. Euren guztokoa. Gora joan zaielako. Eta dirua parean Gorri.
tiro asko du Rekaldek pilotaleko honetan. Bai. Eta justo berapoa ez da, baina ikusten da beha portxoa nik ustut gorzen alde atzien. Eta undak apurtxoa jokatzen badau, partidu eta alikela eurek. Euren alde. Nik ez dut ez da garbi ikusten. Ondo nio meitzete ez da garbi ikusten ez. Luzegi. Rekalde. Justo, osatu gabe atzera, orain gehiago, eta kontrakantxara, Rekaldek. Bai, aire holan behin, hemen ikusi moruen, zabalera datorren nien, beren kontra doi ez da Rekaldez, bere movimentue asko gatxeu da eskumi asko gatzen duena. Horretik, botera, beren efetu edarto motutzo, baina aire ez da errez kontroletan, ez da erreza kontroletan hori peloti hori. Gainera, ia beti era behartuan sartu behar izaten du. Claro. Jarri atzekaldea ikuslei begira, eta beti bortxatuta, behartuta. 7-6. Ez dago animazio faltarik artekari eta ikusleen artean. Eta barruan izan da. Hasi pilota garri duen barruan. Argentinarrak. Zazpina. Gauza bitxirik ikusten da pilotalekuetan, baina pilota kada hau ere alako txe izan daba. Ez da erreza, Maten zuen falta izango zela leku guztietan. Era nola joduen gora, baina goiko zapairik ere ez du ikutu, eta geisterakoan frontiza ikutu egitu. Bueno, hori eitzen. Ez. Abese ma bide hori eitzen da. Ez. Hori propio botata ez dago egiterik. Zortzi eta zazpi. Pilota kada indartxu bat eta beste aukera bat Rekalderentzat sakea egiteko. Hor da Naparra. Zortzi eta zazpi. Sakez, bigar nadu hau Rekaldek. Torrek oraindik ez du aleri lortu. Bederatzi eta zazpi. Torre ez dakotako eraman. Hor da Rekalde. Emanez pilotari. Ondo orain. Justo gainean da, justo gatzera, hori txarrenetan txarrena da hori. Zortzi eta bederatzi. Eta horrentxe, ikusi dizkiogu lehen da biziko bi pilotakada hundiak. Justo hori. Horre derki zartu dio Gerria. Eta ahalegina handia izan den arren ez zineraman Rekaldek. Berdinketaren bila Argentinarra eta Bilbotarra ikusiko dugu lortuko duten. Ederra pilotakada. Hori bai pilotakada. Txaloa pilotariarentzat eta ez da harritzekoa goigoian eta nun jarri duen pilota. Hor topo umida hori piloti. Mira, nun joduen, Zei kuadro parean jodu. Zortziterdian jarri, baina hor, goigoian jota. Indarrasko kunbida, hortik joteko, Hor zorbaldan egin da indarra ez da. Bai, hemen bezuen dani zorbaldan da... Eta hanketan. Azken baten hanketan egin bida indarrasko. Pilotan jokatzeko hanketan dago Jakoa.
ala ematen ez duen arren. Bederatzina. Nire buruari askotan egiten diote galdera, Javi. Zer igertze ote diote dirua jokatzen duten hauek? Dirua horrela batera edo bestera jokatzeko. Partidu hasi da, bi bikoteak oso antzera ari dira. 10 eta 9 markagailuan. Ez da ikusten bikote batek nondik egin dezaken aurrera. Edo behintzat nik ez dut ikusten. Nik zenba bider hori pregunti egin duen, eta galdenengo, nik usto jenti apuesto egiten da bezan, eurik uste egiten jakik goitik, asko duko zuz, goitik joti ez da, da ikustu zu partidu iguele, galtzen doi ez da, nondik ez zuko esan duzu, nondik eldu bizo. Partidu honetan ikusten da, Torre Rekalde baino bajuago dagoela, hori laugarren pilotakadako ikusi dugu, normala da gainera ez da. Sasoiriko berenean ere ez da Torre izan inoiz pilotari ikaragarri indartsua, bai teknikoki oso ona, eta partiduak irabazten artista. Bai, baina beste aldean, normalean, Justok pilota gehiago mugituko du Undak baino, gainera Unda lesiotik aterata dago, eta ez dago agian bere punturiko berenean. Orduan, pilota bagoitzak ditu bere armak, ez da errazak egiten ze gerta daiteke. Ez, baina hemen batzuk errez ikusten dabe. Eta gero alan etorten diese, Horretzegoen hori hori jogatzeko modurik, ez da mugitu ere egin Rekalde. Gainera etorri zaio justo. Hori ezin da emon bulta. Amabi eta 9, Loren Potek askarra egin dio Rekalderi. Eta Miguel Angel Undak dio pilota ez duela behar den bezala ikusi. Ez dakigu bizi etorri delako edo aurretik gurutzatu zaiolako justo. Hortxe begira, hor pasa eginda eta aurretik pasatu zaio eta agien horregitik zuen kexua Miguel Angelek. Amarreta amabi. Rekalde. De rápido cada. Jon Torre, Cristo eraman du. Hori ere, eraman, hori da Torrerena. Eramaten beti izan da artista hundia. Horatzen monden praia. Nik uste dut ez duela Torrek esan dio hartzeko justo hori eta justok ez dio ulertu. Ez. Horretik ez du monden porai, babe. Hor kontuketara solako harina jaleetan dan peloti noberana. Begira, hor utzi egin dio eta golpe txar bat hartzeko apropos ematen zuen. 13 eta 10. Justo gutzi, Torrek eraman, ondo Miguel Angelunda, eta hau utzi beharrekoa zen. Nire iritzien hau utzi beharrekoa. Bai, da eskatu bola nahitzo, Bai, ozen. Entzuteko moduan. Eskatu bola nahitzo. Askotan pilotaria zartzen da tantoren inertzian, iruditzen zaio berak bukatu behar duela, eta hori gertatu ote zaion iruditzen zaio Miguel Angelundari. 11 eta 13. Partiduak azera eskar xamarra izan du, artean pilota behar den bezala berotu gabe eta hainbat tantu erraz xamar joan ote diren errazeloa dut, baina etorri da bere onera jokoa eta markagailuan 11 eta 13. Jon Torre. Zenbat urte ote dara maunek profesionaletan? 20 gora seguru. Nordo da bai.
Eta izan, baina mordola zeruko dut. Hogei baino gehiago seguru. Hagin behar dugu hori ere. Hori está zingo buena, eh? Hori ez, ezta? Ez. Zoltxoira jota. Jodau. Amairu eta amabi. Trikitraka handia atera dute aurrekalde horretan. Aurrelariek eta azkeneko pilotak honetan pala ertzarekin jo du. Bizkaitarrak. Eta goiko kotxera. Alde egin dio pilotak. Rekalde, ezkerrez, pilota barrura, eta torre gora. Gutzun dia. Bai, eta hor palak ies egin dio. Hor ezin izan dio utzi palari. Ea errepikapenean ikusten dugun. Hor pilotak jo duenean palak eskutik ies egin dio. 14 eta 12. Korre, gainera. Agustu hobea. Hori eraman ordea. Hori bai, ordua. Justo, derki eskerrez. Dela gelundak zabaldu. Ai, pelota txarra itxitzu. Ikaragarri txarra utzio. Pelota txarra itxitzu bila. Azini kontrutu da bera, bella pelota ikusi duen ja agur. Hor, pilota goitik etortzen denean bote lasterra beti zailagoa da. Eta hor, edo berak egin behar zuen aurrera, edo atzera, baina gelditu den lekuan gelditu ez behintzat. Eta hori agian Undaren pilota zen. Bai, topo egun da, topo bido hori piloti hori. Amairu eta 14. Horren zakea. Justo. Mandio horrein ere, mandio. Noraino bota behar rote du, noraino. Ederra da. Gora. Eta gora, Rekaldek. Zabe, dartu dana pentsu da behatza daño motako da, da erdi erdizien itxitzo botera. Erdiak, gainera, behera. Pilotak behera egin du eta lekurik txarrenek egin zaio Rekalderi. Hori ez baita ez bote lasterra. Ese bez, eta gero, dakarren efetuaz gero zindozuz, hori pelotik goitxik goten duenak efetu edakar. La bueltaka dator. Claro. Eta ondo espetzezu harrapetan, dana normalien gora eskapetuzu. Hortxe dabil, torre ezinen. Zakea ezin dio eiderik endu. Undari. Bai, eta partidu irabazte gure badabe, hortik aprobetxe bidabe, gorreziak zeustantzien bastante gogor ipinu gutzia urtinek. Dena den ematen du gorriek tantoa errazago egiten dutela urdinek baino. Momentuz bastante errezeo egiten dabe. Barri du, Gorreziak honek konturetu diez pelota bizizaz minuntuz egiten duela justok. Eta hori, midabe. Bai, beti ere oztu. Oztu, datorren pelota zuen fustuna, ez dikela izan hain indertzue. Hortxe dituzue. Pablo Hernan Justoren datuak gaurko partiduan. Argentinarrak beste poz bat ekarri dio pilotalekuari. Honen joko bizia asko gustatu zaio hemengo pilota zaleari. Rekalderen zakea barruan justu
Eta bizan da gaixikotakoa. Bai eskumiaz da bai eskerraz zelako edartu goiti joten dauen, bizekin, Bai, gero, jakina, pala motzean eta paletaz larruzko pilotarekin ibili diren hauek. Eta batipat oso pilotari luzeak direnak, ark bote altu egiten du eta asko hitzen dira goiko postura erabiltzen. Amagos da. Eta ez dakit, hirugarrena edo laugarrena den. Joku berdina. Hirugarrena. Zakearen bueltan, zakearen errestoan, Miguel Ángel Undak lortu duen hirugarren tantua. Gora. Amazeina. Hau esaten du, hau pasa baino txarreu da. Bai. Gora izanetik txarna. Han beste eukera badekezu. Gora txarna da. Amazeina. Unda ez da iritsiko. Kalde bai. Justo ere bai. Gainean. Edertor. Aita horre Argentinarra. Horrein ere aukerakoa du. Eta barrura intentzio hundiz. Barruan patzean ordea. Poteri eskerra du. Hori txarra. Hor bai sartu, derri horrien sartu bezin da Undak. Hain indertzu goten du justok. Ez da izu sarrekin noa bota bizun. Hor betu, zagalera bota dut, a ber... Gero pare xamarren ere bazen justo begira hemen. Hor garbi zauzo, sartzeko pelotiai. Amazazpita mazei. Luzeegi. Horreren hirugarren pasa partiduan. Agine. Motz zamaratera eskero. Undak aire hartzeko aukera handiagoa izango du. Eta horregitik denda biziko sakea luze egite zeiatzen da. Arazoak orain ditu. Justok, barura. Undak aurrean. Erki orain Unda. Eta justo txapapera. Baina ondo sartutu onda, torrentzako pelota txarra da zan hori. Amazazpina. Gira gainera hor, ezker horma, zuztu ikutu baina gertan zuen. Bai, geratu uste nik itzela eskerrek hormik apurtxoa eta berre. Agian, eskeneko momentuan, jo eta gero agian ikutu gozu. Eta hau ere erretolika bizien ari da. Bai, nahi dauz, eurrinde konpareki oso pareja hona da. Eta horre irabazti final batien asko esan gure dau. Eta lehen oso guzan dezuna, ez da? Maila oso altuan jogatzen ari da justo, baina ez du horrein garaipen handiri lortu. Eta Argentina rauek garaipena oso guztuko dute. Inotzeko guztiak bezala. Gainean eta tanto. Zortearen ikutuarekin. Amazortzi eta amazazpi. Ezkerrez barruti barrura pilotak ala ederra. Eta hor, gainera etorri zaiona kendu egin du, gainetik kendu egin du, baina baleko izan da. Eta etzen gustora. Justo Argentinarra. Horrek esan gure da, normalin ez da ikusten fustori horretara, horrek esan gure da, amorru guztia ez da bilela partidu joatzen da. Regalde. Gero dagoeneko horrelako eta entzaten den bezala hemengo perkala ezagutzen du. Justok, badaki
Rekalde arerio gogorra dela buruz-buru ere finaletik kanpora Rekalde gutzi zuen. Bai, hori da, bai. Eta izango du Rekalderekin horrelako gogo berezi bat. Nik uste baietz, Bai. Kirol arloan jakina, ez dago mendik kanpora ez delakorik. Baina, bai, denek nahi izaten dute hoberenei irabazi eta Rekalde dudarik gabe gaur egun kuadroko hoberenetakoa da. Atzeko kuadrotan hoberena ere esan daiteke. Falta. Ezbera ikusi ez duguna Javier Carazo, Lujanda. Ondo da behi, nik uste dut asti honetan edo hortxasiko dela, barrido. Bai, holan ziatika burtsu eta erlutu egin dau. Eta kosta ezin jako kentzi emine, bastante inflamutu egin dau eta nik ez da, baina hiletxo bete hortara egon da geldik. Da jenti desiten dago ikusteko, beste espetakulo total desberdina dalako, Ark eta Rekalde gatzen eskaintzen duten ikuskizuna. Eta handia da. Amazortzeta meretzi. Jon Torresak eren jabe. Justo. Eta motz getitu zaio. Motz getitu zaio. Bai. Hain edartu etorri da lehenengotan eta gabeitu gero. Hori pilotaren errua, baino gehiago da. Botearena. Bere lekuan ondo jarreta zegoen nunda. Bai, itxaroten egon da peloti. Baina, lehen esan duzune koldo, hemen, artekari zelan egiten da bien, ez da partidu zelan ikusten da bien. Honeta, badoi, zelan ikusten duzu nogira hasi bideuen. Nola Igerri, ze bote egin behar duen. Eta nola Igerri, ze gartu daiteken hemendik aurrera. Bai, hau pilotaka da hundia. Erantzun oso txarrekoa. Hoi eta meretzi, lan erditan aurretik dira. Unda eta Rekalde. Eta Torre berak ere zoriondu egin du Miguel Angel Unda jotako pilotakadagatik. Irua parean Gorri. Rekalderen sakea. Torre, Marco Cuadro tarditik eraman. Unda gaztindu. Isuriaz lehenko gura gustatu egintzaio. Eta Torrek zirkuetara. Eta, ez dakit dira iretzia besterik ez den. Baina ematen du Gorriek egin dezaketela aurrera. Bai, ematen da, bai. Dena esan dugunagatik, ez da tanto errazago egiten dute. Eta Urdine berriz pilotakada gehiago behar dituzte tanto egiten. Behin fusto jokun estanien sartzen, Gorrizek bastante errazago ikusten dabe tantu. Eta pilota izitu ahala Gorrien aukera gora joango dira seguru. Rekalderek aukerakoa du. Justo ederra pilotakada. Aita erantzuna ere. Hau okerragoa da Rekalderentzat. Asko okerragoa. Horixe baita. Rekalderi gustatzen ez zaiona. Zen pilotakada ederra izan den. Hau. Eta hori gue. Eta hau. Pilotakada ederrak. Indartsuak. Berak ere nahiko kezka bazuen. Kanpora joan gote zitzaion. Lagundu bintzeten gutzen, Rekaldek jaburtxo bat. Eta Fustok zintzurra bustitzen duen bitartean. Hor da Jon Torre. Este pilota baten bila. Zintaldatzen ari zaio. Paulo Hernan Fusto palari. Atzean dagoeneko lau egin ditu txapagainan goztutako gura. Ezker Orman egindakoa. Aldutakoak ere baditu. Bost
Partidu erdira harri dute da esbarrez. Torren zakea. Pundakatzera. Eraman Torrek. Justo. Justo saltzen duenean. Beste abiadura bat hartzen du kontuak. Torre. Eraman, ondo gainera. Egira, nola eraman duen puntak. Hala ere aukera. Argentinarrarena da, eta baita tantoa ere. Gero esan dizela hori erreza da. Behitxu zen duen, Bai. Puntak egin duena. Suerte, egiten da. Zaila da. Baina gutxitan ematen du tantoa, horrelako jokaldiak. Hau, azken pilotak ada izan da. Aurrekoa, hankatartetik. Bizkaitarrak eramandakoa. Hortxe izango da. Hauxe, bai. Hogeita bat da. Bigarren motean. Beratu inda pelotiek. Hogeita bi eta hogeita bat. Lan erdi pasatxotan. Tanto baten aldea dute. Justok eta Torrek. Gogoratu. Urrezko balaren finala. Eskaintzen ari gatzaizkizuela. Euskal Telebista. Eta gero. Zesta punta finala. Eskainiko dizuegula. Ez da gustora jo, Ez. Aspira. Justok. Eta hor bi irupilotak da jarraian. Eukindeu, beren eukerak eukindeu zeitzeko tantu da, baina ez da gustora jo pelotia. Hortxe duzue, azken pilotak hori, txapapera. Etzen ba hori ere, pilota txarra Torren entzat, baina gogoarekin gelditu da. Bilbotarra. Ekalde. Ginen da hori, justo. Pilota zabaldu. Eta honek duen eskumuturrarekin zabaltzen duenean. Da ikusi duen nien barruen, zela motozo norma bile. Gero Palaz alperri da. Hankak aidean direla pilota eramatea zaila da. Eta hor undak korrik alditxo egin behar du. Egin behar izan du. Eta alanda guzti be hurri pasioako. 23 eta 22. Justok, barrua guztu, baina aztertu egin da pilota hori, ondo hunda. Hau ez da hobea, Torre. Hori eraman ordea. Miguel Ángel Lunda tantoaren bila emorratuta, baina azkenean tantoa urdin. Tanto berentzako, azan nien. Horre ba, suerte pizkatu egin dugu, baina hori ba puntu egin da. Eta lehen hasi naiz, etxatzen jarri naiz, Torrela partidura. Ezen bataina ezagutzen ote du Justok bere atzelaria, Torre. Bai, agina, badara hemen hainbat denbora eta ezagutuko du, baina baute dakitolako pilotari klasea den Torre hau. Hain pilotari handia izan dena, azken hilabetetan askoz gutxiago jokatzen ari da, askoz gutxiago eta maila bajuagoan ari da. Baina Torrek horrelako partiduak, horrelako finalak asko irabazen dute. Bai, baina nik koldo ustot ja behin sortzile bete eroize, ez da, nik urtetxo bete ja daru hemen. Ensegida, kantxan ensegida igertzen da zein izin dan pelotarize, nok egin duen pelotare, ari itxili jozu, da hori ikusten da ensegida. Gaur hartien ensegida ikusten da pelotarize zelako edan. Eta nik ustot Justok hor kaskan durik ez dukenko, hor jakingo dago, bueno, ze pelota itxik, ze pelota kendut. Lehen geuk izan dugulako
justo dela bikote honetan nolabait karga eraman behar duena, eta beste bikotean Rekalde, ezta? Eta nik horri eutxi egin egin nioke, nik uste dut ala dela. Baina Torrek horrelako partidu estu hauek askotan ateratzen ditu aurrera. Bai, eta gero beste gauza bateko gaztin ben aldien ona Torrek. Beradaki partidu aguentietan anima hau laguneri eta lasai egoteko esan partidutik ez dizela urten eta horrek asko esan gure dugu. Bai, eta komeni baldin bada partidua ostu, eta komeni baldin bada berotu, eta baldin bada materiala aldatu. Eta ratxan zeusunien segidan harinetara, eta horre dano dakiz Torreia. 23 eta 24, 40 da finala. Rekalde, Erne, horti pilota zabaltzeko postura egokia duelako. Eskatu Torrek, baina txapapela bidali du pilota. Ondo eskatutako izan da, berea zelako, baina 13. berdinketa, 24. Ez du behar du bezala jo eta nik ez dut uste pilota zabaltzeko asmorik zuenik. Eta hori arte gertatu den bezala, berdinketa izan den bakoitzean, dirua parean gorri. Torre, eraman, undarentzat eskerrez hartu beharrekoa. Rekalderen zeterela izango da baina, estoa. Rekalde, justo, mira, eskerraz zein jarraz atea duen pilota. Kanpora, azkenean kanpora. Bai, harik entzi gurutze pelota guztile, baina ez da erreza sortzitik horrera fustori pelota ikentzen. Gorri zer egin nahi duten badakigu. Orain, nahitik egitera. Alde darra da. Ni akordetan az, justo etorri zanien. Suerti ukin naben munduko afizinu mailan Pamplona joata biela eta ikusi nabenan jokatzen. Eta, bueno, baselan datorren onuz eta jokatzen, da ensaietan hemen ikusia bine bertako pelota izek esatea bien. Jo, ez da gizu zelan jotun duen horre peloti. Abai, Eurebe, dia gehatu ziren zuzteute, zelako eskerra dekonda dana. Txapelketatan ezagutu genuen da kantxan ikusita pentsatzeko moduan eskerrak estalitako pilotalekoa den, bestela izea joko dut hau eraman egingo du. Pilotari flakoa, hierra eta horrek ez du indarra hondurik edukiko, ez? Eta gero berak mugitzen zuen gehien pilota. Dudaria be, pilotaria handia izateko jaiotako pilotaria da ezagut iruditan duzuen hau. Markea Gailoan, 24 eta 25. Hosti duzue, nongoa den zalantzari baldin duzue. Porteñoa da, hau. Buenos Airesekoa. Beste herri txiki baten jaiotakoa da, baina inguruan itxuraz. Aldatu dio, zinta itxaskor hori. Asko pentsuko da beha berre, zelan kanbizo liken hainbeste sepa ez dan ez da, baina jokuen asko sartzen bazara, pegamentu jasertu jenda, eta zinti ben eskuen enrosko golan golatxu moruen formatzen segit, da ez da kontroletan ondo. Justo berak jodu pilotakadarik gehien 74 orain arte. Torren sakea. Undaren erantzuna. Torrek. Barrura. Nola egin duen Barrura pilota horrek.
Ederra pilotaka, bote lasterrean. Ederto. Ederra erantzuna, barruan da, hor da, unda berriz ere. Arretako pilota da. Eta, ai. Hori zinta. Hori izan da eskapada. Hogeita bosna. Errepikapenean ikusten dugun pilota nondi pasaden. Bai, ganetik, pasako, Jo, ez duenean, deno konforme. Rekaldek. Eske hori deko, hain txartu pintutzu goiti bera peloti, Hori rekalde berape badaki hori, hori peloti topetako, beren moroko, fustu moroko indarra oken bida bezuen goixen, muñekiaz hori izartzeko. Gaur ere, Javi Arcalazo beste askotan bezala zakean egin ezbatzen duenak partidu aterako du. Bai, ematen du, Hemen nik uste dut, torre bera pesak ikentzen badau, minon DJ likia. Miguel Angelunda. Justoren eskerra. Nola egiten duen pilotak fronti zaikutu eta gero berez ere eskerroen mara. Unda gainean da. Antularri hau ere. Torrek eraman. Barruen da. Hau ez du hobea. Hori eraman orde. Torre kanpora. Gaizto askoa era ikusgarrien eraman du baina. Segirakoa kanpora joan zaio. Hortxe duzue. Azken pilotaka da hori. Eta hau orain arteko politena. Ez daude elkarri barkatzeko hauek. Hogeita zeina. Eta pilota aldatzeko azbotan da berriz ere. Bikote gorria. Hori ez da hain ohikoa izaten puskatu ez baldin badabiltzat. Zeuk pare bat antu errezkan egin eta gero... Baina honion, tanto moroskak eazen da eta berre pelota hon bate topetan badabe. Bai, azken txaparako ez da? Bai, arpiz ikusten errekaldena tinur ezberdinezaleike bantzerako da. Ibiltzen den pilota izango dela, dio Torrek. Bote pixkat baduena, baina hori geroxo izango da, orain momentuz behintzat. Berria baldin bada, ez da enbeste bine. Rekalde eskatu eraman. Barrura justok. Hori pelotik kendun bida hortik, Hori oso zaila da. Da hori. Justo, ez da iritsiko. Torreri bastat egin zaio, baina front izan da pilota. Rekalde. Erne hortik. Berez ere justo. Pilota efektu hundia darama. Eta gien horregeitik. Rekalderi ies egindako hori. Eta ipa, hiru labota da bez ja, Bai, hor da bil, gertu da bil. Gertu da bil hor kolpea. Bira. Azkarretzan da, mutia hundia da, baina... Haren jinde bera. Horra gauza hundia izango da. Gero, bertan dabilenak, profesional mailan zelako refleju edik izan zarretzen, Ensegida igirtzen da palan urtetiaz batera nora datorren. Bai. Hobe izan da gainera, Bai. Espada. Argi bilita hobe. Horren ezakea, marka gailuan 27 eta 26. Eta zakea barruan. Talde.
Eta justok ez zituen hankak behar den bezala. Ez, larre peloti bera pentsa du nik uste eta además goitxutik etorri da. Ikusi zazue, dituen hankak justok nola dituen nota jo duenean. Hortzi duzue, bat arrastaka bezala, bestea goian. 27. Ez dago emozio faltarik. 28 eta 27. Sakez lau baditu. Iruñeko semeak, Torrek bat. Baina, Rekaldek sakez bi falta egin ditu. Rekalderen sakea. Hau, luzea. Ez ordea luzeegia. Azkenean justu izan da. Oiko koltsoiko hautsak arratu dituena. Begira. Zartada hundia izan da baina. Gora joan zaio. 29 eta 27. Ez da erraza pilota hori. Ez da erraza. Korrika batean joan behar delako. Jo puntura iristeko. Da gero joan biharran. Eta gero eman egin behar gainera. Zen ere, ikuskal asko egin ez da konturatuko baina. Pilotani beti emanen behar zaio. Honek ez da gomaz bezala edo bada jarri eta txak behar juten dana ez. Honik beti emanen behar zaio, ez ahaztu. Eta normalien ondo, Ondo jobiozu beti, Ardian jotzaz bada. Honek kiloko pala eta 125 gramoko pilota. Horiek mugitzen ez da erraza izaten. Hogeita mar eta 28 eta urdinentzat zakearen errestoan horra baldie albarioa. Ba. Eta askotan esan dagoa. Detaile txikiek erabakiko dute gaur ere garaipenen irabazleen izena, garainen izena. Bitanturen aldea besterik ez markagailuan azken txampan sartzen ari garenean. Eta dagoeneko zakearen bueltan ostantu lortu ditu hundak. Eta hori esko da. 29 eta 30. Igerri oso hori. Ez, jonek hor nahi dugu, ez da, hor betxu inguen, politxo eskarreko hormara gure dau. Berdin eta itxura duenek, ez ordea oraindik. Justo ez du gozatu, eskatu Rekaldek eraman. Ondo, hunda. Pilotak adundia, gainean. Torre, atzetik aurrera torre eta pilotak da. Edarra. Ikaina. Edarra, pelota zu, 30. Lehenago amaituko tezen tanto ematen zuen, baina... Bai, ze fusto berta berak eukindu, Bai. Eta justoka hiru kuadroan harrapatzen duenean. Nek ez utxe egiten du baina, azkenean Torrek egin behar, berdinketakoa. Eta txalo handiak, jodizkio. Txalo sorta handia, azken iria. Justok Torreri. Hori ere gozatutakoa da. Takora. Gora. 31 eta 30. Zema pelota ipinitzoz, justo gortxe erdien Rekalderi, Artekariak bizitu zaizkigu berriz ere. Pote altua duten horiek. Kontrolatzea zaila da benetan. Irua urdin. Eta zakea luzeegi.
Torre badaki ondo, bere arriskuan nun dagoen. Edo berarentzat arriskuan nun dagoen. Hortxe dago arriskua, Jon. Eraman ordea rebotea. Bilbotarrak. Nunda. Erasoa. Gora. 31. Gaiztoa eraman du, errebotea beti baita, gaiztoa eramateko. Baina, errebotea eraman arren, agintari izan da Miguel Angel Nunda tanto honetan, eta azkenean lortu nahi zuen ura. Kanpora, arrastora, kantxa eta kontrakantxa bere izten dituen arrastora. Eskerra magitxo ikutu du eta 32 eta 31. Eta zakez moz baditu, Rekaldek. Remozo. Remozo Nunda bera peor. Bai, baina. Nundan pelota zuek ezin geratu ondo. Beira, bizkaitarraren pelotaka da. Eta Justoren pena eraman ahal izan ez duelako. Hogeita hamairu eta hogeita hamaika, berrogeira da finala. Eta 34 garna lortu dute. Bizkaitarrak eta naparrak zakez 6 ditu Rekaldek, eta lehen eman dizuek undatua ikusita, zakearen bueltan undak beste poste egin dituela. Horretxek adierazten duen ben gertatu dena. Orain arte bintzat, zakea erabaki garri ia beti bezala. Hori ere ez da pelota derra. Eraman ordear Argentinarrak. Torre eskerrarekin zeruetara. Eta azken tanto hauetan protagonista Unda. Bai, berak hor horrein atrapatu para tiru pelota eta indeuena joku ekendu. Justori eta horti datostantuek. Behar, hor ere. Hemen 10-11 sartzen da Torre be, eta hortik ez da erresa hori peloti duten. 35 eta 20. Amaika. Atzera orain. Indartxu oso. Navarrure. Justo eraman errebotea Rekaldek. Gainean bada Erne, tanto. Gainean eta tanto. Lehen da bizi errebotea eraman du Rekaldek eta gero sortearen laguntzarekin. Ikutu hundiarekin. Tanto agorri. Eta ez dakit Javi Arkadazo azkeneko 2 minutu hauetan gertatu dena ez ote den erabaki garri izango. Bai, nik uste dut. 26 eta 31 alde hundia da orain. Aunque Palas tanto egerrez egin diez batera zinbestera. Justo, behartuta eraman, egokia da Rekalderentzat. Rekaldek astindu. Eta tokik txarrenean jarri die pilota. Bai, bata jebestiei, bizi ibintzin txartu. Horrein ikusiz abiadura darama zaki ateratzera Rekaldek. Eskatu egiten die pilota Torreri. Honek badaki orain boladatxo hartu dutela. Eta aprotxen bidana. Hori behi. Hogeita 17 eta 31 urrezko balak gero eta gertuago Unda eta Rekalderentzat, baina oraindik partidua ez da bukatu. Rekalde gora eta zenbat pilota bota dituzten gora azken
Bai, partzial honetan. Justok eta Torrek. Ba, izek egitenak. Sortzi tantuko partziala ima dabe, izek egitena bota da bez gora. Hortxe duzu. Azken pilotak da hori, goiko txapatik gora, 38 eta 31, eta 31 izan dira, pentsa. Rekalde barruan da, berarentzat berriro ere berarentzat pilota. Hau ez da hobe. Puntak eraman. Ormabiko Argentinarrak urri utzi. Horri utzi. Bote egin eta gero pilota zuzenean joan delako sarera. Hainbeste lan egin dute Justok eta Torrek eta konturatu hor dugu. Zazpita utxeko partziala. Eta dena den, oraindik partidua dago. 33 eta 38. Bai, hemen hori bastan da. Ba, saki bat arrimeu, beste bat besti gora, eta bestiek zabalena, eta hene. Lautantu egatu ez da barrido, Dena, berdinketa. Aldaketa horiek, buelta horiek egin bat izaten dira sakatzaile handia daudenean. Ba. Eta Torrek gaur egun ez du zeinek sakearekin amesteko minik egiten. Baina, ez dago jakiterik. Nola amaituko zaigun partidu. Nola amaituko zaigun final hau. Torre gainean, punta gerki atera du baztertutakoa. Torrek eraman hori ere, errebote izan dira partiden da irurak atzelariak eraman dituztenak. Justo eman dio, ondo Rekalde ere. Ointantu duren alde. Bai, lehen beste aldera izan da. Zeran dizan, errebotik eruen eskuen eukin datzenien besti tantuen. Bai, baina sarritzen zelan dan hauek. Partidu bakoitzan izaten dira horrelakoak dozen ardi bat, eta gehienetan, horrekatuta joaten dira. Bat zuentzat, besteak besteentzat. 34 eta 38. Hau ere baztertu egingo da. Eta aspira, txapara. Rekalde, 35 eta 38. Horein Jon Torre da, presaka da bilena. Presaka Torre da bilemen. Bai. Hemen, horein berak. Ondo bizek esaten dabe zeren bidan, dakizie. Torren sakea. Sakea da. Barrura pilotaka da. Torrek eskatu. Ondo eskatutako izan da. Egoki eskatutako izan da, egoki utzitakoa ere bai, baina gora joan zaio Bilbotarrari, hor dugu maldizioa. Kexuka, gehien bat. Eta hortzi duzue, 39. Azken urrena, Unda eta Rekalderentzat. Azken zakea egiteko prest da, partidu honetan bere azken zakea Rekalde. Atera du. Baina horrendik ez da amaitu partidua. 26 eta 29. Erritmo hundia jokatutako partidua. Azera izan du kaskar xamarra, baina ben pilotak bizi jarri direnean Beste ritmo politian joztako partidu. Hori da, beste movimentu atibili da partidu ja. Eta horrentxe dago hemen, Torrerentzat, asmatu beharrekoa. Zeberabe badaki, hemen txesaki kendute beste pare bat tantu ikemuz. Gainean, baniz ere. Zake luzea, egin nahi izan du lehen da bizikoan. Eta orain lanak. Luze ezin atera.
Eskure bezin emon. Eskura ezin eman. Aurkari tantu bakarra falta. Daiko buru uste bador. Dana kontra. Beldurri gabe jokatzeko dio Rekaldek Undari. Hortxe du aukerako bada. Mandio. Eutxi tantoari, eutxi partiduari. Horri, nik ez dute. Gustok, baina azken pilotaka da. Undarena izan da. Eta horrek esan nahi du, garaipena Unda eta Rekalderentzat dela. 40-26. Rekaldek eskumote juntzako torreta hori duzu monze. Behitxu duten, perro ira da. Kostumbria ze. Perro eta bostera, ba. Bueno, hause, urrezko pala finalak eskaini diguna. Makina gauza poliki ikusi dugu, pilotak da eder, erreboteak, aurrean utzitako pilotak, eta azkenean 40-26 garaipena Unda eta Rekalderentzat zan dizugu, gaur beste final batera eskaini behar dizuegula, eta bertan izango dira Luis Mari Alberdi eta Antxon Alberdi Zumaiarrak batetik, Konpa eta Feliz bestetik, urrezko txisteraren finala izango da. Tarte txiki bat, iragarkientzat, eta berehala duzue ikusgai urrezko zestaren finala. Horretxe arte.